hogeita maika urte pasa dira Guardia Zibilak legealdi antiterrorista aplikatuz Mikel atxilotu eta inkomunikatu zutelari. Mikelekin batera, neskalaguna Idoia Hierbe, Aitor eta Patxi anaiak, eta persona gehiago atxilotu eta Intxaurrondon inkomunikatu ere bai. Ia persona horiek guztiak tortura jasan zutela salatuz. 1985eko azaroako 26 horretan Mikel bizirik ikusi genuen azken eguna izan zen. 20 egun geroago Bidasoa ibaian agertu zuten hilik. Urte luze hauetan estatua, botere guztiak, publikoak zein ezkutukoak gezurretan aritu dira eta gaur egun gezurretan jarraitzen dute. Mikelekin egin zutena estali nahian. Iaz 30. urte urrenean Nafar gobernuko partaideak eta gobernu horrek sostengatzen duten lau indarren presentziarekin aitortzaren bidea hasi ginen marrazten. Aurrera pauso importantea izan da. Euskal Herrian Nafarroan gehiengo zabal batek gezurrez betetako bersioa ez duen sinisturen islada izan zen, baina pausoan itz geratzen dira bidea erabat egiteko. Horregatik horretarako Mikelen senidea, lagunak, herritarrak bere oroimenaren aldeko ekitaldi bat antolatzen dugu egia eta torturaren erabilpen masiboa Euskal Herria salatuz. Aurrera goaz, pausoz pauso, aniz dugu egiterik. Argi daukaguna gatazka ezin izango behar bezala gainditu itxi, benetazko bakea lortu biktima guztien aitortza, erreparazioa, azken finean justizia eta egia denontzat mai gainean izan arte. Gaur hemen monolito honen aurrean aurtengo ekitaldiaren deialdia zabaltzen dugu. Tortura arbuiatzen, egia eskatzen, Mikel Zabalzarentzat erreparazioa eskatzen duten persona orori guztiei datorren azaroak 27 igandearekin eguerdiko 12:00 hemen Orbaizetako lan egingo dugun ekitaldian parte hartzeko.